Gurera gonbidatu ditugu Ainhoa Etxaide eta Jule Goikoetxea. Horren aurretik baina Lander Martínez dugu gurekin, Elkarrekin Podemoseko idazkari nagusia. Eta zuri zeuri ere hasteko galdetu nahi dizut Maxim Huertaren dimisio horri buruz, izan ere badoa, baina errugabe dela esanaz, ez dakit hori den politika berria. Bueno, gutxienez, bere berria atera den egun berean juteko erabaki hartu egin du. Hau honek ja aldaketa handia ekartzen digu ohituta gaudenarekin konparatuz, ze ugatoz azkenean Alderdi Popularraren 7 urtetatik nun inork ez zuen dimititzen ez zergatik eta danak ustelak zian, ez? Baina nik ez dut uste proposena dena zer dimisio egunean ateratzea esaten errugabea zarela edo horrelako hauzak, ogasunarekin iruzurra izan zuela atera inda, horrelako pertsona bat etzin daiteke izan ministroa, eta ez dugu pertsonaren kontra jo behar gogor, baina ministro izateko ez du balio pertsona honek eta jazta. Argi dago Pedro Sánchezen gobernuak hasiera-hasieratik fokoa oso-oso gertutik, ez? Lupa oso-oso gertutik izan duela eta bere ekintza politikoa esaten duen bezala zein izango den oraindik ere ikusteko dagoela. Edo zein kasutan foko hori aldendu eta Euskal Herrira ekarriko dut giza kateaz hitz egiteko. Izan ere, 165.000 herritarrek egin zuten bat, Donostia, Bilbo eta Gasteiz batu zituen kate horretan eta legebiltzarrean amaitu zuten, herritarron ituna legebiltzarreraino eraman zuten. Erkoreka, Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak lekukoa jaso dutela, ulertu du, ez dakit lekukoa ote den, mandatu demokratikoa ote den, zuk nola interpretatu duzu interpelazio hori herritarren gandik? Nik interpretatzen dut, zein mugimendu sozial baten eskaerak interpretatzen ditudan bezala. Lehenik eta behin nik ez dakit Erkorekak lekuko hartu behar duen, bera gobernuan dago, eta nik uste dut argi usten zuela gizakateak legebiltzarrera zuzendutako eskaera bat dela, eta hor bagaude talde batzuk lan egiten ari garenak, horrelako gaiak jorratzen, autogobernu lantaldean. Argi dago, alde batetik, Euskal Herritarrak mobilizatuak daudela, ikusi genuen martxoaren 8an, ikusi dugu pentsioekin, ikusten ari gara oraindik, eta orain ikusi dugu gure esku dagoen giza kateak mugitu ahal izan dituen hainbat pertsonak, onda irrogeita hamabost mila esan duzuten bezala. Beraz, noski ere guk ezin dugu beste alde batera begira horrelako eskaera batekin. Alderdiak geure itunak, geure akordioak edo geure testuetan ere kontu izan behar dugu gizakateak eskatutakoa, jakinda beste mugimendu sozial batek bezala bere eskaerak egin ditzakela kalean normala denez. Baina zuk adierazi duzu ez zatozela bat plataforma herritarronek planteatzen duen erabakitze eskubidearen inguruko ikuspegiarekin. Alderdi bezala ez duzue parte hartu, okerrez banago zuk zeuk ere ez duzu mobilizazionetan parte hartu, eta ikuspegi mugatua dela iruditzen zaizu, zein da Elkarrekin Podemosen ikuspegia? Elkarrekin Podemosek hainbat planteamentu argi jarri ditu mahai gainean, azken urteetan eta azken hilabeteta gainera nik uste dut oso konkretuak izan direla. Alde batetik guk argi dugu erabakitze eskubideak bi dimentsio dituela. Partaidetzaren dimentsioa, hiritarren hurbiltasunen dimentsioa, gure eguneroko gauzetan erabakiak hartzeko bideratu behar dituen lanak, ez? Azkenean, hurbiltasun horrek, printzipio demokratikoaren
irekiera, edo, bueno, orain aurrera goaz, bai, de gure demokrazietan, ez, eta horrek eskatzen du horrelako erabakiak hartzeko tresnak mai gainean jartzea. Eta gero beste aldetik guk ulertzen dugu erabakitze eskubideak, bueno, baduela bere lurraldetasunaren dimentsioa. Eta hor lurraldetasunaren dimentsioaren gainean fokoa jartzen dugunean, bueno, ba, badakigu hainbat eztabaida badaudela zen olako materializazioa izateko. Orain eztabaidatzen ari gara estatutuaren inguruan, eta guk jartzen dugun lehenengo galdera mahai gainean da, bueno, estatutua da tresna hoberena erabakitze eskubidea materializatzeko, forma legal bat emateko, instituzionalizatzeko, azkenean, guk ikusten duguna da, guk tresna konkretu bat jarri dugun alderdi bakarra garela, hau da, argitasun lege bat, lehenengo itun bat itunduta Euskadin, eta, bueno, ba, erabakitze eskubidea aldebikoa eta legala sortu ahal duena. Hori izan daiteke, bueno, arazorik gabe egin daiteke estatutuaren kanpotik, baina eztabaida horretan hortzen badugu estatutu barruan sartu daitezkeen tresnak, bueno, ba, oso ondo. Elkarrekin Podemos demokratizazio prozesu baten alde agertu izan da hasiera-hasieratik. Bueno, 15M-ren lekukoa eta aldarri hoietako asko ere bere egin izan ditu. Eta zergatik nolatan kontra jartzen ditu estatus politikoari buruzko galdeketak beste izaera bateko galdeketekin. Ez alda dena demokratizazio prozesu batean elkarre eragin dezakena eta elkarre indartu dezaken zerbait. Bueno, argi dago eztabaida hau herri honetan hainbat urte izan da lurraldetasunaren inguruko eztabaida Katalunian gertatutakoa argi dago lurraldetasunak dimentsio berezi bat duela. Nik nahiago nuke lurraldetasunak dimentsio hori ez izateak, horri izango lukelako Espainiar estatuak, bueno, beste forma bat duela eta hobeto ulertzen duela bere barnean dituen elementuak, baina hori horrela ez da gaur egun. Eta argi dago, estatuaren konformazioak, bueno, ba, hainbat elementu konfliktibo jartzen dituela mai gainean, ez? Nazioanistasuna, estatu eredua, galdeketak, baina baita ere hor ikusi behar da zenolako planteamenduak egiten diren alderdion artean, ze, momentu honetan, gutxienez, alderdi abertzaleakia ez dute galdeketaren inguruko planteamendurik egiten. Ulertzen dut, momentu batean berriro berreskuratuko dutela horrelako eskaera, baina, estatutu berria lantzeko momentuan ez dute galdeketa planteamendua egiten. Erabakitze eskubidea jaso dute? Baina erabakitze eskubidea, bueno, bai, terminoetan, hau da, jartzen, bueno, ba, Euskadik erabakitzeko eskubidea baduela eta horretarako tresnak garatu beharko direla. Bueno, egia da, hor, badagoela argi eta garbi jarrita paperean, intentzio politiko bat, baina ez dago tresna definitutako bat. Eta, bueno, jartzen diren tresna batzuk, nik uste dut, momentu honetan, konfliktikoakoak izan daitezke. Orduan, galdeketak bai, baina gatazka eragiten duten gaiei buruz ez? Noz, galdeketak bai beti, baina ez dugu inoiz ezan galdeketen kontrako ezer ez dugunik. Beti defendatuko ditugu eta beti defendatu ditugu eta esan duan bezala, guk argitasun proiektu bat mahai gainean jartzen dugunean da justo galdeketa egiteko ahalera izateko eta lurraldetasunaren inguruko galdeketa egiteko ahalera izateko, nik esaten duana da, momentu honetan, eztabaida, erabakitzea beren eskubidearen inguruko eztabaida, edo Euskadi eta Estatuaren arteko harremanen eztabaida, ez dagoela galdeketaren kontzeptuan. Hau da, ez dago eztabaida galdeketa bai, galdeketa ez. Eztabaida dago, termino, nik esango nuke, inkuso filosofikoetan, edo horrelako terminoetan guk, ni autogobernu lantaldean banago, eztabaidetan banago, gukor ez dugu eztabaidatzen ea galdeketak egin behar diren ala ez. Eztabaidatzen dugu, adibidez PNV-ek jarri duen
eredua aldebikotasuna edo konfederaltasuna estatuarekin izateko, edo bueno, sujeto juridiko politiko baten izaera definitzeko, baina hor ez dago eztabaida bat galdeketen inguruan, ez gera horrera heldu. Eta egiten diren planteamendu hoiei eutsiz, EAJak planteatu du eredu konfederal hori, gaur bertan Arnaldo Otegik ere adierazi du, ba, hiru alderdiek bat egin zen ez daketela gai horren inguruan. Elkarrekin Podemos falta da beraz, claro. Erantzuna emateko, zuri iruditzen zaizu baietz, hori izan daitekela elkargunea? Izan daiteke, eredu bezala izan daiteke elkargune bat, gero hor badago zen olako bidea hartzen dugun hori lortzeko. Hemen dago planteamendu bat momentu honetan, mai gainean, nun planteatzen da Euskadi estatu konfederal o konfederatua bihurtzea Espainiarekin Espainiarekin konfederatua den estatu bat bihurtzea, baina estatutua erabiliz. Horrek hori ez da bueno, erabilgarria den bide bat. Horrela, ba, guk jarri dezakegu estatutuan, baina lehenik eta behin ez dugu lortuko konfederatzeko beste lurraldea konfederatu izan nahi dutelako, eta ez dut hitz egiten Espainiaren inguruan bakarrik. Nire gustatuko litzaidake Espainia estatu konfederal bat izatea, baina horretarako hor badakigu lurralde batzuk konfederazio bat izatea nahiko luketela, baina beste batzuk ez. Al final, konfederazioak, bueno, baten dizu autonomia bat, eta harreman eredu bat beste lurralde egin. Bueno, kontua da, zuk gai hau estatutu berritik kanpo nahi duzuela, nola baita esanaz, bueno, hori ez dago gure esku, ez? Guk estatutuan idazten claro. duguna idazten dugula, gero claro, azken hitza ez daukagu guk, baino estatutua da Araba, Bizkai eta Gipuzkoan izan dezakegun tresna bat, ez dakit bakarra, baina estatutua ez dena zer da? Estatutuan Espainiaren zain egotea? Ba, batzutan bai, baina ez du izan behar, mira, estatutuan definitu ditzakegu tresna ugari. Egin dezakegu legala den estatutu bat, definitu ditzakegu geure eskumenak aurrera eramateko tresnak, blindatzeko tresnak, legalak direna gainera, aldebikotasun izaera ematen diguten tresnak, eskumenak maneiatzeko, azkenean estatu batek bueno, lana egin nahi duenean independenteki edo lana edo bere eskumenak nahi ditunean, hemen gertatzen da, ezin da bildur orokorra, bueno, ba, guk eskumenak izaten ditugunean eta gure eskumenak aurrera eramaten ditugunean, ez datorrela estatu espainiarra eta bueno, ba, gure hizkuntzan sartu, gure osasunean sartu edo gure legeak rekurritu edo horrelako gauzak. Hori ekiditzeko hainbat tresna badaude. Guk gainera jarri ditugu gaure testuan. Inkluso konstituzioan agertzen diren tresnak. Orain momentu honetan estatuaren kompetentzia esklusiboak diren eskumenak Euskadiren eskuetan jartzeko, tresna aldebikoak eskumen horiek kudeatzeko, hori dana agertu daiteke geure estatutuan, bideragarria izan daiteke estatutu hau, eta horiek dira, de facto, Euskadir estatuarekin aldebiko harreman bat sortzen duten tresnak, eta ez duzu zergatik jarri behar gero parrafo batean konfederatu egingo zarela estatuarekin estatutuan zentzurik ez duela horrelako parrafo batek. Eskumenak aipatzen dituzu, eskumenen inguruan jarriko zaretea dozten aurretik atariko tituluarekin, hitzaurrearekin ez duzu lortu, orain eskumenez hizketan bazabiltzate, okerrez banago gaurkoan mai gainean izan duzu eskumenen inguruko proposamena, baita boteretze sozialaren erakundetzea ere. Planteatu duzue ohiko hiru botere publikoez gain, legegilea, exekutiboa eta judiziala, ba, laugarren bat botere sozial herritarra. Azalgu diguzu favorez zertan datza horrek eta zein izango den horri dagokionez Elkarrekin Podemosen posizioa? Bai, lehenik eta behin egia da eskumenaren, bueno, bi texto ditugu orain mai gainean, ez? Eskumenaren partea eta Euskadiko botereen partea.
eskumenen inguruan egia da momentu honetan ezberdintasunak badaudela, baina bueno, guk, Elkarrekin Podemosek, eskatu dugu aste bete gehiago, uste dugulako, bueno, ba, zerbait atera daitekeela leku horretatik. Zazkenean geure testua ere eskumenen inguruan, bueno, ba, sartzen da beste alderdiek eskatzen dituzte gauzetan, eta uste dugu hor, hainbat gauza lotu daitezkeela. Botereen inguruan eta boteretzen inguruan, bueno, hemen hainbat eztabaida badaude, barne lurraletasunaren eztabaida badago, arkitektura instituzionala, baina egia da, boterei buruz hitz egiten badugu, bueno, ba, hor eskatzen dena da instituzionalizatzea laugarren botere bat nun konsideratu egiten da baita ere hitar boterea, bueno, ez bakarrik bozka ematen duen boterea bezala, baizik eta bere mugimendu eta artikulazioaren bidez influentzia duena egungo politiketan. Garatzeke dago oraindik alde hori, momentuz bakarrik egindako testuan bueno, H. Bildu bidali zigun sintesi bat, daren testuak hartuta. Hor agertzen da laugarren boterea deskribatuta, baina oraindik guk gutxienez mai gainean jarri duguna da beharrezkoa dela pixka bat gehiago garatzeaz testuan. Momentu honetan agertzen dena da lege batean garatuko dela botere honen artikulazioa behin estatutua aprobatuta. Eta bueno, zer izango litzateke eragileentzako espazio bat edo herritarrentzakoa? Bai, hor, nik uste dut hor eztabaida izan behar dugula, ze gainera usten delako, ez? Momentu honetan hor agertzen dela da, bueno, eztabaida hau argi dago laugarren botera bat dagoela, baina utzi dezagun eztabaida estatutua egin eta gero arte. Guk eskatu dugu ere eztabaida hori orain izatea, baina izango zen artikulazio bat edo instituzionalizazio bat non mekanismoak jartzen diren bai herritarrek bueno, herritarrek dituen eskaerak eta artikulazioak, bueno, ba, bide bat izateko ez da zela instituzionalizazio tradizionaletik, ez, edo bueno, legislatibotik edo exekutibotik, baizik eta badutela beraien botere propioa. Gai ez aldatuz, gaurkoan sakabanak eta politikak amaitzeko eskatu duzu Eusko Legebiltzarrean, bertan zaudeten alderdi guztiek PP-ek salbu bat egin duzue, eta alderdi horiek guztiek PP salbu babesa eman diozue Pedro Sánchezen zentsura mozioari. PSOEren datorren legealdi honetan presioa egin beharko duzue, hori aurrera eramateko? Ba, bai, bueno, hau ja, Rajoy egin zaion eskaera bat da, bueno, genekin Rajoyek ez duela zer entzungo, baina hemen hor badago pieza klabe bat, ez dakigula zen olako reakzioak izango dituen, eta da Grande Marlaska. Claro, bere azken urteak, bueno, azken 15 urteak hartzen baitugu, ba, arrazoiak esango zigun, ez dala ezer mugituko honen inguruan, kritikoak izan gara bere izendatzearekin, uste dugulako, hemen dagoen aro berrirako, bueno, ba, Grande Marlaska, ez dala pertsona aproposa. Baina horri ikusi beharko dugu ze nolako posizioak hartzen dituen ba, hori, barne ministroak, nik badakit alderdi sozialistan badaudela sentsibilitate hau baduten pertsonak, edo gutxienez arrazoi askoz hurbilago batez asuntoa hartzen duten pertsonak, guberi argiak izan gara bai hemen eta bai kongresoan hau heldu zenean, argi dugu presoak hurbildu egin behar direla, eta babes hori emango diogu kongresuan, baina lehenengo pausuak ere, edo lehenengo seinalea ba, ministroak emango behar digu. Gurera itzulita, Osakidetzako ustezko iruzur auzia ikertzeari ekin dio Fiskaltzak, eta Elkarrekin Podemosek mozio bat aurkeztu du Legebiltzarrean. Ikerketa independiente, inpartzial eta sakon bat eskatzen duzue, eta gardentasun handiagoa
prozesu hauei dagokienez. EH Bilduk ere beste mozio bat eskatu du norabide berean, ez dakit zehazki zen neurri eskatzen dituzuen, eta bat egiten duzuen, elak adibidez egin duen eskaerarekin, Urkullu lehendakariak Jon Darpón kargu gabetzea eskatu baitu. Bai, bueno, astelenean bertan egin ziguten iziaten galdera hau, nire ustez asko geratzen da ikertzeko oraindik eta horregatik ez dugu eskatuko dimisiorik orain. Nahi dugulako lan sakona egin, oraindik geratzen dira bi agerraldi Osakidetzako zuzendariaren agerraldia geratzen da Legebiltzarrean eta ahots asko daude entzuteko. Egia da Darpón sailburuak, bueno, ez duela aktitude hobea izan arazo honi heltzeko eta Legebiltzarrean desde luego pasaden ostiralean izan genuen eztabaida itxusia izan zen. Mm-hmm. Nik ez dut uste sailburu batek horrelako hitzak erabili behar dituena oposizioarekin konfrontatzeko. Baina bere aukera da. Beste alde batetik, nik uste dut gure emozioa luzea da, egia da, hainbat gauza eskatzen ditugu, baina nik uste dut bi asunto klabe daudela horrez. Lehenik eta behin, ikerketa egitea honen inguruan. Mm-hmm. Uste, arazoa ez da guk horrelako iruzurra mahai gainean jartzea edo eta sindikatuekin batera gauza hauek ateratzea orain. Arazoa da, denok esaten digutela, hau urte askotan, betidanik horrela izan dela. Beraz, hor, eredu arazo bat dago, eta konsekuentzia zuzen bat dago. Badago jende asko, doktore asko, mediku asko, Osakidetzan ikusten dutela, promozio aukerak ez dituztela Osakidetzan, eta medikuntza pribatura doaz. Horrelako sistema bat ezin dugu izan geure osasun publikorako. Beraz, lehenik eta behin, eskatzen dugu, 30 egunetan, Legebiltzarrera zuzentzea IBAPek, kasu honetan, OPEak egiteko eredu berri bat edo planteamendu berri bat. Ze gogoratu behar dugu azkenean hemen IBAPen papera azterketak egiteko, mm-hmm, bueno, garrantzitsua da, ez? Eta hor baita ere... Zuek egin duzue proposamenik, zentzu horretan, eredu, bestelako eredu bati buruz, edo bueno, eskatu duzue beste planteamendu bat. Izan ditzakegu hainbat proposamen, argi dago, ezin daitekela, gutxienez arazotsua badala, ez azterketa baten bigarren parteak, Osakidetzako mediku batek edo tribunalen egongoen mediku batek egiteak. Azkenean hemen gertatzen dena da, bigarren parteak Osakidetza berak egiten duela azterketa edo IBAPek azterketa prestatzen dituenean ez dituela espezialista, logikoki, ez ditu espezialista korrelako azterketak egiteko. Mm-hmm. Eta hori azterketa hori eskatzen badiozu Osakidetzako mediku bati edo mediku askori azkenean filtratu egiten da azterketa. Behas hor badago kate bat hobeago kontrolatu egin behar dena, baina baita ere osasun sailean lan egin behar dute eta argi utzi behar diete ospitaletako zerbitzu jefei esan behar dute hori hau ezin dela horrela izan. Eta gero baita ere ikertu beharko dugu zen olako sistema egon daitekeen, hor baita ere nik ulertzen dut norberak edo hor bere taldea hor plaza fijoa izatea nahi duela. Bueno, ikusi beharko da ere, hor zenolako tresnak ditugun, urte asko, interino bezala daramaten pertsonak lanean, bideratzeko. Zuter, ez da baida sakon bat izan behar dugula, eta lehenik eta behin lehenengo pausua Eusko Jaurlaritzak eman behar duela, azkenan beraik dara mazate. Oposaketen sistema bera ere auzitan jartzekoa baita? Oposaketen sistema ez. Zagu, oposaketen alde beti egongo gara, beti uste dugu azterketak egin behar direla, azterketa libreak, berdinak, edo donor sartzeko, Osakidetzan edo beste zerbitzu publiko batean, baina azkenean
egia da sistema jundela armatzen azken 30 urteetan, eta heltzen dela momentu bat, bueno, ba, hainbat arazo jartzen dira mahai gainean, eta bideratu behar direnak. Mm-hmm. Beraz, baita ere hori zein dezakegu jubilazioen bidez, ze momentutan jun behar diren, jubilatu behar diren pertsonak libre usteko bidea datuzen gaztei, bueno, zor, ez da behar esakon bat bat dago funtzio publikoaren inguruan. Mm-hmm. Genero indarkeriaz ere galdetu nahi dizut, genero gaietan trebatuko dituzte epaileak hemendik aurrera, halaxe onartu du Espainiako Kongresuak gaur aho batez, alderdi guztiek babestu dute PSOEren proposamena, edozein kasutan kritikak ere egon dira, nahikoa ote da neurri hori aurre egiteko ba, sistema judizialaren bueno, izaera patriarkalari. Nahikoa ez da inoiz. Badakigu sistema judizialaren eraikuntzan edo berreraikuntzan oraindik bide asko geratzen direla. Ez da bakarrik epaileak formatzea ondo dagoela, hemen Euskadin badugu genero indarkeriaren aurka lan egiten duten epaileen instalazioak edo epaitegietan, bueno, ba, errekurtso oso gutxi daude. Eta hor, baita ere asko, Legebiltzarrean talde askok salatu egin dugu asunto hau. Hau da, errekurtso gehiago behar dira, baina baita ere, hemen argi hitz egin da, ba, momentu honetan ez dagoela, adibidez, kode penalaren inguruan, kode penala ez da inokua den zerbait, gizonek egin dute, perspektiba konkretu batekin, ez dute aztertu inoiz zenolako delituak agertzen diren hor genero perspektibarekin, eta hor aldaketa bat egon behar da. Eta hor eztabaida bat egon behar da, eta ez da penak igotzea hori ba, delitu mm-hmm. konkretu baten inguruan gizartea lasaitzeko, ez da, kode penala pertsona konkretu batzuk egin dutela, ikuspegi konkretu batzuekin, eta ikuspegi horreri buelta osoa eman behar zaiola. Eta mm-hmm. epaileak ere ez direla formakuntza eman behar da, baina baita ere barne regulazioan zorrotzakoak izan behar gara epaileekin. Landen Martinez, mila esker, elkarrizketa honetara, bidegurutzera etortzagatik. Eskerrik asko. Eta